Iepa! Ataldeon! Zem, baita zurire, zem, hauz! Ondo! Hori jotarra? Hori jotarra. Bueno, hori jotarra. Hori jotarra. Peto, petua. Izena, nola zu? Aitor larraxa irazorta, hori den lertxundi gurrutxaga zabala, uranga ibar goien. Hoxe, ama gara gutu zitxan? Adios! Apeido gikazteko. Artista! Bai. Aitor! Dago izan batz, Aitor, hemen ikusen zio futbolekua hori jo? Bai, ez dire, ni direti honi biltzen hau. Ai, ba. Ni futbolen ez dikusen. Esto, Ez, hemen txe, entronatze, torren hau. Entronatzea? Bai, eskairak itotzea. Nola, eskailerak jotzea? Bai, hemen zuek irita meretzi eskaira, eta gai baten intzun Benito Lertxundik intzun rekorra garri zuen. No, fastidies, Benito Lertxundik. Bai, amaika eta laro gehieta mar. Amaika eta laro gehieta mar, segundutan? Bai, amazazpimez urte urte olaz eskala. Ostia! Eta hoa endo da, zei zazpi bat urte ola. Bai. San Nikolasetan, zentzu, joe, ba, rekor hori puzkatzeko aukera eman berra da, eta errein festa bat pixkan montatu zen da. Beraz, festa riko jo bezala da, desatola, desatik duola, eskailerak jutzia. Hoi da. Eta nik inilean, oen dela, oixe, 6-7 urte, amaika hogeita iru. Ostia! Amaika hogeita iru segundu duen zen hori dana. Baina rekorra da, 10:19. Rekorra da, 10:19. Aitor, da noiz iten da, hau, ze egunetan izaten da? Hau, tia, San Nikolasetan. San Nikolasetan. San Nikolas da, abendua 6, izan da, San Nikolas eguna, hemen konstituzio egunen ez dagoz, pasko, San Nikolas eguna. Hoi da, eta jendeak ikustea eta etortzen da, eta hola? Bueno, hau dana beti egotek. Adios. Alde hau dana beti hemen azpini bat dana jendia, geho gau ez izatea. Karo, karo. Argi jartitu, balko jaketan apete. Ah, politia, ordo. Oso politia izatea. Jo, Aitor, da nola izaten da teknika, oz egin behar da. Ola jarri? Ola jartzi, ah, frendan. Ben alkantarien paren. Bai. Eta txifla jotzeunen. Txifla jotzeunen. Tak, salida. Tak, salidat. Bai. Eta batzuk, jendia egitzezin, ja kontrolatuta. Ba, aurrena lau eskaera, geho iru, geho iru, geho bi, geho... Ya kalkulatuta, porque claro. Batzutan eskailera gezteskik egoki etortu. Claro, claro, hortik, eske irotzi bere, etxeko eskailera me pasatzen zaio. Ai, adios, no. Baina bustia zio. Bai, bai bustia no, bai. Ta peligroso bai gore. Bai, hemen pixat irristilari, Bai, ni solo su lleva sacado en taco, Etxe iruko nok eta vale, vale, solo su dentro no. Vale, perfecto, Aitor. Eskerrik asko. Bueno, bagoazen eskailera bustiei soluzioa bilatzea. Har se ekartzen digun Aitorrek. Pagadi. Adios. Torreonea. Bai, ondo ja. Vamos a la Aitorna. A ver. Torri honea. San ja ni soluzioa banula. A ver, soluzioa, zein dan. A ver, jotuz, Bai, bai, bai. A ver, re. Ahí va. Tar, bai. A ver, ondo jutean. Me cago en Dios. Ahí va, Me cago en Dios, me cago en Dios, tía. Sí, ser, sí. Cerro. A ver. Hombre, Aitor, ser de... Zer ditu alde, zein pollo. Ez da, operazio ulertu asko. Eskaira bustita, zaudek. Claro, eskaira bustita. Oain, sekau lartu. Eta pixa gainetik handan sekatuko eskio, horrek ala zein eteko. Claro. Ez, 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 nik idea, kokonu dut, ez zein gaina. Etxio beste zei, gara, claro, ebit jazko indik eta iz. A ver, martxan iton, a ver. Tak. A bai, bai, no. Tope eman oso, Bai, bai, eman topea. Pixana, pixana, A ver. Hola, tak. Bai, herri hola, tak. Hombre, lan pixka basek auk, Bai, nik ez zein, gatu nuz dira kortotzen gaitza. Hola, internetzeko pixkate denboa amateigu. Nentxe gaude, arritia sekatzen. Ikutu zaka. Bai, hau ez helado, bai, bai, bai. Agarra. Hoi da, horrek agarra, gana. Eutzi, tegi. Bera, hau da, ez tramoi peligroso na. Torre honea. Bai, pisa agarra horrek, gana ez. Nik eutzi, bai, probatu, piton zentzase joek eta. Baina, eman, dale, maskaina. Si, bai. Bueno, hemen txego, hori, sekat horiekin, hori joko eskailerak, sekatzen, ala, hoi, kantak azel ditu. No me fastidies, bueno, si bieran leo tenita, nio. Hau, bate bat, bate bat, eze gugitikan paraiten. Bai, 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 zara ustorren bat egizan. Bai, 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 paraiten. Bai, hemen ikusteat, bilera artelana bak haula. Horreti, bai. Bak haula. Eta gu neko balinte gaitu, eta ingo jok guztetik moia. Eskailera estrain bingo da guztetik. Hoi, ba, ikoran jarri? Bai. Hau da, txilipitua salida emateko. Bai, eta hau da. Eta demo hartzeko. Kronometru, bai, bale. Hau, hau, txiko du, bai. Eta ni bera neongo nau. Bale, perfecto. Denboa eta fri bate, batea eman. Hoide, bai, ordu, denboa eta fri batea. Bai. Venga, oan arte. Bai. Bazen bagoela. Bueno, ba, hemen txaleatu bera, hau izango ditzateke helmuga. Ez gai hori bakarrekin jotzen ja, nekatu naiz. Imaginatu geho. Aitor! Ni txilipitua jo arte hortxe, Bale! Vale. Nire guituko ik esan arte. Bai, kontu guzti jena eta, Lasai, nego profesionala vale. Nagoetan. Bueno, hemen txedikoa Aitorren zaiakera, Boz, lau iru, prest. Bi segundu. Jo, azkarra Aitor, Ostia. Japa! Japa, fenomeno Aitor, 13:84. Ostia, gaizki, Hoi asko, Bai, deno zitzen dituen, amarta. Deno, amaikata goiteiru. Amaikata goiteiru, bai, jo,
Oito bost kilo gaitu ere, bai? Oito bost kilo gaitu ere, bai? Oito bost kilo gaitu ere, bai? Oain ditu katze zeite. Oain ditu katze. Aber, aber. Txaketak eta kristok eta kenduko izki. Txapa. Antiguk eta kontuz, eh? Bai, antiguk egin da konduz izbiarko, zari, beste eskailerik ez zaitu. Hani honi bera, ne marka itxea. Kontu, bustitaz jo eta, eh? Bai, kontu. En periodikun batzuko jarri bestik ezta. Ze, badai, listo? Bai. Prest? Bai. Bale, kontu zemen, eh? Bustitza gota, eh? Venga. Animo, eman euro horrei. Ondo. Zemat? Nek egitean esatia. Bai. Ogoita dita, ogoita. Me kagoen dios, ogoita dita. Ni ondo zio, gaur nengo dizeteko? Bueno, lehenengo dizeteko. Lehenengo dizeteko ondo zio. Hau emak izin berdeo? Zer izto. Hau, rekuperatu berdeo. Bai, premilla. Da, rekuperantia etxuntzekat? Koño. Guase, venga. Iota un eskaldera, jaiztea guain. Ki pasio, eh, bizia, eh? Gode, bizia, hostia. Kategori, ja, eh? Baina, baina, etxuntzio. Bai, hostia. Bueno, txaketa jarriko ez oztutzeko. Indeko esfortzu dote izarde jago gondonen. Bai. Eta bitartien, mira, ondo da, torkiz oztutzeko, eh? Izarde jantzako eta, ondo da, eh? Hora, xe. Importantia da, kirola inda gero ez oztutzia. Katarro asko eta korte digestio asko lan tortzen diata. Benito lehetzen dut kontuz, eh? Ni hemen txain entrenatzen hasi ezkero, desapillo gotako izoteta. Ez dok amairu ez, ez dok 10.98, eh? Ojo. Ojo, Cristo. Me kagoen zoz. Ah, jaurina, kopa da guztia, eh? Jo, kategoria, eh? Imentzeko, matearra, eh? Bai. Esforzo bizat indan doren. Ahi ba. Bai, jo, kategoria. Katxina txakonen dut, ja. Oño, katxina, ez hau zende katxina, bai. Bueno, eskarik, ez gaitor zugatik. Azkariak, endo gutxe, bestela. Bestela, nahiko lan nahiteko, bai. Gora hori jo? Gora hori jo? Ez da bildurra be. Hoi da, bildurra be, gora hori jo. Jo, jarrak, txakolina. Eta proba egin dago? Puf, hola xe, bai. Como entra, eh? Kategoria, como entra. Como entra. Boga, boga, marinela, joan behar dugu, urrutira, bai indietara. Ikiara, Jaitor! Gora, Benito, lehutxun dira, bezkailerak. Danak. Bueno, Aitor, fenomeno! Asi baino lehen, Mari Angeles, egunen batean pelukeri jaitxita banimakazu, Aitor dani jungo geha sekadoriakin hilia sekatzea. Bueno, Aitorren izena, impresionatuta. Ojo, Aitor, la raza iraztorza, oli den lertxundi gurrutxa zabala, uranga ibargoien tagata! Kerkasko, bai jauna. Kusi zuen, Aitorri izena galdien duzkio, olaxe kantatzen du. Libro familia eskatu ezkio, zuk, atrila, sila eta bombardi nua, ez da? Bueno, ikusi zuen, hori jo, herri musikala, gaur ja, programa musikala gatu zaigu, eh? Aurren Eusebion kantakin, Benito Lertxundikin, dagoen Aitorrekin hortxe kantari eta guztu atxugea. Hemen txekarriet, eh? Apuntatuta palmareza honazkua. Benito Lertxundik, ez doka mairu. Horreati taldei jarri zion, ez doka mairu. Karo. Ez doka mairu, eskaileretan, denboa gutxiko txetzulako. Dio, Aitor Larrasak, ez doka mairu, 84. Eta Mikel Pagadik, ez dok, 82, 87. Eskarek asko, Aitor.